Hurrengo eguneko eguerdiko 12:07 Iker Salaberriak funtsezko garaipena eskuratu zuen atzo B-serieko lauterdiko txapelketako final laurdenetako ligaxkako B-multzoko norgehiagokan herenegun Rekaldek irabazi zuela eta Agirreri Rekaldek irabazi ziola eta ezinbestean irabazi beharra zeukan Iker Salaberriak joan den astean Asier Agirreren aurka galdu baitzuen partida eta egia esan bikain atera zuen partida zaila eta muruak berriz azkenera arte borrokatu zuen, baina ez zuen partida irabazterik izan. Salaberria zen favorito, gogora ezagun joan den astean bi hauek galtzaile izan zirela, batetik Salaberriak Agirreren aurka galdu zuen Atarrabian eta muruak berriz Rekalderen aurka Bilboko Bizkaia pilotalekuan. Honen bestez, esan bezala Salaberriarentzat ila biziko partida zen, muruak galdu egin baldin bazuen ere oraindik aukera txoren bat izan dezake sailkatzeko, naiz eta zaila duen. Eta, egia esan partida hasieran oso deseroso ikusi genuen Ander murua, Txapelketa aurkeztu zutenean hautagaien artean sartzeko pilotaria zela horretan etzegoen inolako zalantzarik, udan zehar eta maila bikaina ematen ikusi dugu Arrasateko aurrelaria, Mastersean, B-seriean askotan jokatu du ordezko moduan, eta joan den urtean ere lauterdian naiz eta defentsan eta oraindik ere hasi berri profesionaletan eta kamutsago ikusi genuen, ikusten da doaiak badituela distantzia honetan jokatzeko, eta txapelketa honetan esango nuke ez Rekalderen aurka eta Salaberriaren aurka partida hasieran behintzat doai horiek ez dituela erakutsi inondik inora ere. Eta hasieran esan bezala oso deseroso ikusi genuen, Salaberria erabaki hortasun handiarekin, beretzat ere badakigu ez dela txapelketa erraza, min hartu zuen udan atzamarra hautsi ostean, eta gero bai, Masterseko partida batzuk jokatu zituen, baina oroar ez da uda erraza izan goizuetako aurrelariarentzat, eta lauterdikoa hau beretzako ezinbestekoa da, oraindik ere sentsazioak berreskuratu eta berriz ere maila onera itzultzeko, ez da? Eta hasieran behintzat erakutsi zuen, egia da elkarri eskura eta pilota asko bota zizkiotela, egin batean ez da harritzekoa, naiz eta batetik Salaberriak jada urte batzuk badaramatzan profesionaletan, eta muruak ere hau jada badu lauterdiko bere bigarren txapelketa B-serie mailan, presio handiko eta tentsio handiko partida zen, galtzen zuena ia txapelketaz kanpo geratzen zen, eta normala egin batean ez hainbeste arriskatzea, ez? Eta horixe gertatu zitzaien, baina Salaberria bereziki erabaki hortasun handiarekin ikusi genuen, eta egia esan partida bikaina jokatu zuen, eta ikusiko dugu, ea zer gertatzen den, baina badirudi pixkanaka itzultzen ari dela, eta murua berriz oso deseroso ikusi genuen, egia esan ez da bere maila ematen ari, defentsan asko behartu zuen Salaberriak, baina gero erasoan ere abaguneak zituen pilotetan eta ez zuen bakar bat ere asmatu hasieran, eta oso aldapan gora jarri zitzaion partida, 10-4 aurreratu zen Iker Salaberria, baina hortikan aurrera partida erabat aldatu zen eta askoz ere berdinduago joan zen. Muruak egia da, saketik ez zuela hainbeste asmatu, baina pilotari hain zuzen ere gainera, 14. tantoa muruak egin zuen horretan, Salaberriak eskatu zuen etenaldi baten ostean, beste erritmo bat ezarri zion norgehiagokari, biziago mugitu zuen pilota, ez dakit hasierako tentsioak libratuta edo, baina oso bizi ikusi genuen murua partidaren fase horretan, eta gerora gainera horrekin min handia egin zion Salaberriari,
Eta 12 eta 11 iritsi zen lehen etenaldira aurretik Iker Salaberria, baina jada partidak ez zuen hasierako itxura eta gidoia erabat aldatu zen. Bigarren zatian berriz, murua gehiago izan zela esango nuke orokorrean berdin jarraitu zuen pilotari abiadura ematen eta abar, baina une zehatz batzuetan eta Salaberriak ere pilota ongi mugitu zuenean, baina une zehatz batzuetan berriz ere abaguneak zituenean aukera oso garbiak uzten zizkion Salaberriari eta gerora badakigu defentsan oraindik ere Anderri kosta egiten zaiola apur bat, naiz eta azken hilabete hauetan hobekuntza nabarmen bat ikusten zaion, baina oraindik ere asko du hobetzeko batez ere defentsako lan horretan, eta horregatik Iker Salaberriak hori baliatu zuen, benetan efektoekin eta ezkerrez batez ere ezkerrez min egin zuen, ezker gantxoak askotan bihurritu zituen, boleaz ere fin ikusi genuen, eta badirudi pixkanaka bintzat Goizuetako aurrelaria itzultzen ari dela, 18 eta 16 aurreratu zen, eta hortikan gero zuzenean 21 batera, jada partida kontrolpean zuen, murua ere apur bat irten da, jada etzitzaion ezer ateratzen, naiz eta egin zuen 19. Tantoa ikusgarria izan zen benetan, hor ezker horman jo eta gero kolpea albo-albotik tirazion eta gurutzatu egin zuen gainera zabalean eta tanto egin, baina azkenerako hormabiko bat txapapera joan zitzaion eta ondorioz funtsezko garaipena eskuratu zuen esan bezala Iker Salaberriak, honen bestez une honetan muruak ez du punturik, Salaberriak puntu bat izango du, eta azken jardunaldian dena irekita, naiz eta Anderri batez ere oso maldangora jarri zaion txapelketan aurrera egitea, batetik aurrekoan galdu egin zuelako Rekalderen aurka eta ez galdu bakarri Rekalde gainetik pasa zitzaion, eta oraingoan Salaberriari behintzat 19 egin dizkio, baina hurrengoan Agirreren aurka 22 egiteaz gain ez da bere eskuetan egongo, eta ea zer gertatzen den. Beraz gogoratu, Salaberriak 22, muruak 19, Eibarren.